Aizu, eta esan didate, Siberotik kanpo ere hitz egiten dela euskaraz. Bai, egia da. Hemen, makizu muga geografikoa eta muga linguistikoa ez datoz bat. Eskiula eta Jeruntze Biarnon dauden udalerri euskaldunak dira. Jakin ezazue, mugan zehar Biarnon bizi diren familia euskaldunak ere badaudela. Baita Euskal Herrian bizi eta biarnesez egiten dutenak ere. Watching all the girls go by. Brother, you don't know a nicer occupation. Matter of fact, neither do I. Henri, eta zuek zer sentitzen zarete, euskaldunak ala biarnesak? Guretzat oso euskaldunak. Bada zerbait Biarnon bizi gira, lurrak Biarnonko eskaldun dira, administrazio mailan Biarnon gira, bena bihotzez eta oso euskaldunak. Buzeko mendihua Biarnon da, Gibeleko hori Eskiulan da, Butak Euskal Herria da, Biarnoko administrazio mailan Biarnoan, bena Euskal Herria, eta horrat buz Euskal Herria. Eta hemen zenbat dakizu euskaraz? Bueno, asko, bena adin batetaik aitzina. Berrogei urtez gehiago dienek, emaitu dute denek euskara. Gero berrogei urtez aldepetik gutiago, eta haurretan hanitxez gutiago. Xenti ezkuntu da perfosta olo honek kantin dugu, Biarno ondon dugu, ezkuntu dira hola, eta zumaitek ez dute euskara emaiten, hori etxen dute aitzina jabili. Eskolan ez dute hanitz euskara jabilten, ordin euskara ematen dutenek etxen ikasi dute euskara. Eta balda biarnesez hitz egiten duen jenderik? Horrai, zumait oso mugan direnak. Hek jabiltu dute euskara beno gehiago, bena aizuak biarnesa bitira, harremanek eiteko biarnesa dira. Dila hiton hogi urte, kasik denek emaitun zuten biarnesa, euskara, eta gero frantsesa etorri delaik. Aurrak ikusten ditut, ordure daudela? Hai, hangira ikustea esguiten. Bazen? Standing on the corner, watching all the girls go by. Hemen! Eiek hemen, Eskiulan. Bai. Euskal Herria. Eta behar ze abestia prestatu ben duzu? Bai, Eskiula ez jakin nula lerratu behar nula. Aha.